duela urtebete pasatxo, Tolosako udalak Euskara batzordean parte hartzen duten alderdi politiko guztien babesarekin, Aralar, Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea, onartu zituela hizkuntz irizpide batzuk, ezta? Hizkuntz irizpide horiek etzian iaz, ez ginen horrekin iaz hasi, baizik eta azken urte luzetan martxan egon diren hizkuntz irizpideak ekarri genituen 15 horreko zea batea ekarri genituen, dokumentu batea. Eta tartian, hizkuntz irizpide orokor horien tartian daude administrazioak jendea kontratatzen duenean, kanpoko jendea, bai obra bat ikeko, bai edozein zerbitzu emateko, langile horiei, enpresa horiei, elkarte horiei, ze hizkuntz irizpideak jarri behar dizkiegun, ez? Langile finkoa baldin bada, garbi dago, hizkuntz eskakizun bat dagokiola, eta, klaro, hori udaletxeko langile zuzen batek edo kontratatuak egin beharren, kanpoko enpresa bat egin behar dunen, adibidez obra bat egin behar baldin badu, ez dute udal langileek egiten, kontratatzen da obra egiteko enpresa bat, ezta? Bueno, hor, obra hori egiteko pertsona zehaz batzuek, udaletxeko teknikoekin aritu behar dutenak, ez egon behar duna eskabadorakin lanen, edo masa egiten, baizik eta pertsona konkretuiek ahoz ere egin behar dutenak, idatziz ere, beren txostenak egin behar dituztenak, izan dezatela gaitasuna euskeraz egiteko, udal langile balira bezala. Urkijo jaunan erabakia entzun da geho nik behin da berriz planteatutako galdera etorri zitzaiten burua, izan zen zertako dagoen tipoi dagoen lekun. Nik aurrena entzundakon harridura, zatik nire lanbideen Europan tibueltan ibilizatu nauk, eta ez diat inor ezagutzen berri aldeko hizkuntzaren aurka, ez? Lehenengo pentsatu nun gizon hau izaututa bere soldata ondo irabazten nahi dela, ze supongo hortako jarritako gizon badala eta lehenago ere susto batzuk eman da zeon. Eta gero, hori pentsatuta segitun, gizon tristura. Azkenen nik uste askotan olako erabakik igual legalki hartzea oten da, baina hizkuntza aldetik ez, hau nik uste ezin dela inundik hartu. Estatuak bere arkitektura juridikoa erabiliz, nola moztu nahi duen eta nola sortu duen arazo bat lehen arazoik etzeon lekun. Eta beti utxura izan diat, ze herritak nahi zen, hango hizkuntza edo, egunon edo gabon edo aio hango hizkuntzetan esatea, ez? Eta beti horrek izota, horiek merezi duen errespetoa, herri bakoitzak merezi duen errespetoa. Ez du erdaldunen kontra ez ere esaten eta ez ere egiten. Beraiei zerbitzua euneko unen gaztelaniaz emango die Tolosako udalak. Inolako problemi gabe, orain, euskeraz nahi duenarentzako ere, euskeraz izatea, ze gauza logikogoa, ze gauza demokratikogoa. Diskriminazioa dela. Claro, ez da inungo artikuluik erderaz egiten dunik, baina noski erderaz egiten dela hemen lanpostu guztietarako. Orduan bada garaia pixka bat minorian dagoen hizkuntza hori ere exigitzeko. Ikusiko bazenu ez, derrigorrez Tolosako udaletxea datorrenak euskeraz egin beharko du. Nine honek ere esango nuke, noa goaz. Esan nahi dut, guain ez du bestei guri egin digutena mendeetan, bestei egin beharrik, ezta? Ez pixkanaka, datozen guztiak elebidunak izango dira, eta orduan ez dago problemarik, ez? Baina ez baita hori. Arraro baita zaiak. Euskera dek gurea daun gauz bat, denan arten batzen gaitun gauz bat, erabiltzen diau egunero. Iruditzen zait ez dela kalen inungo protestaik, ez dela inungo arazoik sortu lege horiekin, herri euskaldunek zielako euskara funtzionatzen zuten herri, eta honekin bilatzen dana, hori da, arazoik etzion leku hortan arazoa sortzea. Ez, orain arte ez da bat ere problemik egon, eta hau da problema bat nahita sortua. Arraroa dek, persona bat, hemengoa esaten duna dana, bertako hizkuntzan aurka eta hori degoz bat, nahi penagarri bat iruditzen zaiak. Oso hizkuntz irizpide realista direlako. Gaur egungo Tolosarekin, hizkuntza egoerarekin lotura zuzena eta erabatekoa. Oso realistak. Euskara eguneroko tresna bihurtuko balin bada, Euskal Herrin puntu batzutan daukan maila hoi denea zabalduko balin bada, nik uste horako neurrik beharko diala. Azkenen
pixka nik uste pasada erdula badala denboraia pasatzeko euskera, adibidez udaletxetan, mostradoretan bakarrik eskatzetik, baina udaletxeko organigrama guztira pasatzekoa, eta publikoari aurpegi ematen dien persona hortaz aparte, baina udaletxeko funtzionario jendeak eta bizi euskaldun bat egin dezan, da horrek euskaldunduko du azkenen praktikan, horrek euskaldunduko ditu informeak, horrek euskaldunduko ditu eguneroko tramiteak, nik uste horrek emango diola euskerai, hizkuntza normal batek daukan maila. Batez ere, hainbeste hiztunek hitz egin da, munduan beste hizkuntza batek daukan maila. Nik uste oraindik ez daukaguna. Garbi dagoela, ez dutela nahi euskerari bidea ematea, ez dutela nahi euskaldunok erdalduna dauzkaten hizkuntza eskubide berberak izatea, ez? Euskara defenditu nahi diau edo ez. Nik eskatuko nire jendeak aldun neurrian iritzi horiek eta gauza horiek eta euskaran alde egiteko zerbait ez da. Askotan igual pentsatzez palin badegu ere, euskara oraindik ere peligroan daun zerbait dalako, ez bakarrik gutxiegitasunen minoria, baizik peligroan daun zerbait dalako. Mila modu daude euskaran alde egiteko, eta horietako da hain zuzen, udaletxeetan euskaraz funtzionatzea. Munduko gauzik normalena egite zaigu herri euskaldunetakoei, munduko gauzik normalena indarko litzaiguke herritarren ordezkari dien politikarik ere euskaraz egitea. Bida, datorren astean hasiko dela errenta aitorpenaren kanpaina, eta errenta aitorpena euskaraz egitea gaur egun oso erresa dela, eta bida, urkijori eta olako ondoezak sortu nahi dizkiguten guzti hauei aurre egiteko bide bat ere bada guk gure hizkuntza erabiltzea. Zatea, bida, hemendik aurrera, kanpaina euskaraz, kanpaina errenta aitorpena euskaraz egingo da. Oso erresa da. Behingoz exikitzeko lehenengo, asteazkenen, hau egin dan arrazoiangatik, urkijoi olako gauzak egitea justeko, Espainiar gobernuak egiteare, eta baita nik uste gertuago etorrita Eusko Jaurlaritzai momentu honetan hemen hizkuntz politika bat ezartzeko responsabilitatea daukan ente horri, gauzak egin ditzan. Horren defentsa eta estatuan esku hartze ilegitimo honen aurrean, garrantzitsua iruditzen zait datorren asteazkeneako elkarretaratze hortan ahalik eta jende gehien biltzea. Guk euskaraz gehiago erabili, gehiago hitzein, gehiago irakurri, gehiago ikusi, ataria gehiago irakurri, eta eske nik uste guk ere pixkat moitzen hasi behar deula, eta olako erantzuna zurduena aurrean, segi gurearekin, ezta?